Kaixo, gaur Astigarra gara etorri gera, ekintzaile berri baten proiektua ezagutzera, eta guazen ia zer esaten digu. Ekintzailea Iratxe da eta bere proiektua Anpulu Zapata den da. Kaixo Marisa. Kaixo Iratxe, zemoz. Bueno, kontatu pixka bat, zeintzean zu, eta zerran dakazumon esku arteko proiektu hau. Bale, Iratxe naiz, Astigarragakoa naiz, eta Anpulu da nire bizitzako hirugarren proiektu bat. Bi aurreuki ondoren, ikusi nuen beharra zegoela, beraien garapenerako egokiak ziren oinetakoak eskura eukitzea, eta horrelaxe sortu da Anpulu. Iratxe, eta zer aurkituko du zuregana datorren norbaitek den da honetan? Bueno, aukera desberdinak daude, oin mota desberdinak daudelako, badaude oin zabalagoak dituztenentzako forma anatomikoa dituztenak, edo beste batzuk estuak dituztenentzako beti ere beraien garapena errespetatzen dutenak, bale? Denek dakaten berezitasuna da, suela beti izango dela fina, biguina, kontrafuerte gabe, mantentzeko beraien garapen hori errespetatzen, lehen pausoentzako ere bai, oso erosoak direnak, eta orain sartu berri dugu helduen linea, gure kasuan ere bai, arazoak balin baditugu, bilitugun oinetako konbentzionalen behatzak montatuta edo joaneteak edo laguntzen digu hori zuzentzen. Eta zer esango zenioke honea datorren norbaiti? Bueno, aukera pila daudela, modan, gaur egun diseinu aldetikan ere aukera asko ditugula, etortzeko, probatzea, ikustea, ikutzea produktua, eta bisitatzea. Hemen Ergobia plaza 15 bajoan gaude, eta ongi etorriak zarete denak.